Mutiozabal Ontziolan, herriko ikastetxetako aurrek egindako alaren botadura eukiko deu, baina uste askoz ere garrantzitsuagoa dela, zuei merituak kendu gabe, zue gaur egon dia albidetu duen familiari bere aitortza itia. Herrin barkatuko jasue, txanka bezala ezagunak, Patxi, urte haietan, Hortzaika auzuan hasi zan, ontzigintzan ikastu. Eta urteetan gero hemen Mutiozabalen barko asko egin zitun. Bertan duen bai Ramonei gustatu, ofizioa, eta aitakin beste hainbat urtetan jarraituzun. 1989 urtean, badakit Kanadako argazki batetik, 8 metroko baleontzi bat egiteko eskaintza etorri zitzaizuen nola argazki soil batetik zuen planuak diseinatu eta pixkanaka urtebeteko epian baleontzi guaintzen nuen. Baina zuen aitak etzun baleontzi hura hemendik kanpoa ikusi eta gero zuk egin zenun lan hori ez, eta urte askotan badakit Muntzi museoan egon dela erakusgarri. Uste oso garrantzitsua dela batez ere lehen ere onga komentatzen, sarri aitonamunak gauza kontatzen haste zaizkigunean, aspertu itegea, baina gero falta dianean, kontuatzea zenbat informazio, pasatzean, belaunaldiz belaunaldi. Eta horregatik, irutze zaigu garrantzitsua dela, hori jotarra jakitia, karreratarragatik ez bazan, eta zuen esfortzua batez ere 2008an erabaki zenutinean, ontzi egintzagatik ezintzala bizi, ze, azken urtetan pixka jarri da balorean lanbide hau, baina urte askotan ahaztu eukideu, eta nola intzen duten saiakera pila bat, Mutiozabal Ontziola babestu zedin, mantendu zedin, kezkatze zintuela asko, herriak etorkizunean hau ez eukitzia, eta horregatik hori jotarron partetik, gure eskertza eta aitortza. Mila esker, Maria. Sorpresa izan dut, eskerrik asko zuri, ze seguru, ontzigintzan hainbeste ordu emate zituen norbaiten emazte izatea etzan erresa izango, eta gero 7 seme alaben ama eta gidari izatea ere etzan abentura txikia izango. Karra jartan. Haundit ja. Guztua, ikustez hau zadola, zutik behatu gala, eta mila ez dago. Kontatzen, eta herrian ondarian jasota geratu dadin. Esarka. Eskerrik asko, gertutzaten pertsona guztiai. Nunik hasi. Esan duen modun, lorpen bat izan da, eraikuntza hau mantendu izana, zarberretu izana, eta ondare hau, Orioko historia buruz hainbeste esaten duen erekin hau mantendu izana. Baina, bai izan da, sekulako apostua, eraikin honen barruan zer egin erabakitzea. Eta, kasuntan, algaolak apuzun bideak izan zen hezkuntza proiektu berritzaile eta apustu potente bat egitekoa. Zer esate dizuet, haurrak erramientak eskuan hartu eta ontzia erekitzean parte hartzaile garrantzitsunak izan diala komentatzen badet. Ez da lan makala ez. Egunez egun, guztia izan da esperimentazio bat, egunez egun ikusi dugu zein izan dian proiektu honen aldurak eta indarrak. Eta ikusi dugu, bai dela, hezkuntza aldetikan sekulako potentziala duen eta didaktika aldetikan sekulako potentziala duen proiektu bat. Herramienta horiek eta eskuekin lan egiten hasten gehanen, aurrei behaien jarrera era bat aldatzen zaie. Zorionez, lankide zoragarriak izan ditut, arotz oso onak, arotz irakasleak eta guzti, eta lortu dute egoera ambiente oso berezia lortzia, aurrak beak kontzentrazia, disfrutatzia eta benetan gustoa aldeitea. Iristen zanen amaiketako egiteko garai eta esaten genienen, baina listo, bukatu da amaiketako hain berda, ez zuen erramienta askatu nahi. Borrokak izan ditugu irakasle eta ikaslekin amaiketako hain bertzala eta zerra usteko esaten. Eta hor daude batzuk, tartian, alaxe ibiliziala. Eta beste gabe, sekulako sortia izan degula proiektu hau hemen aurrea gauzatzeko, aukera hori eman digulako udalak,
eta bueno, lehenengo hilabete hauetan egin duen ontzi hori eta Orioko aginako ikaslek egiten lagundu diguen ontzi hori konprobatu inberko deula ber ondo funtzionatzen duen, ber flotatzen duen. Así que beste gabe, hitza emango diot nikoan ikastetxe bakoitzeko arduradun batei eta baitaren nahi dugu behaien esperientzi hori edo behaien iritzi hori nolakoa izan den entzun. Beraz, aginako zuzendaria eta hor daude aginako gure errepresentazioa. Proiektu honetan sartu ginen gehien bat ikasleak zaudelako proiektua prestatzen, hori ibaian ze astillero mota zeuden, izan zian historian zehar, eta hor konturatu zian bazaudela bai Mutio Zabal, eta bai Mapilola izen importantea zeukaten. Lanean segitzen bitartean jakin genuen Mutio Zabalen eltzeola, eta aukera zeukatela altorri eta ala bat itxeko aukera. Orduan, igerrekin harremanetan jarri ginen, etorri ginen, eta ikasleek uste zuten izango zela saioa azalpenak entzutea, demora guzti, baino ara ze sorpresa tailerra zala. Erramientak eta eman, eta hasi zian ala sortzen. Eiderrek esan duen bezala, motx geratu zitzaien, egun bateko saio hori, eta ezin bukatu, ezin erramientak utzi, jarraitu behar zuten. Orduan oso esperientzi polita eta aberasgarria izan da. Ikasleak berriz ere parte hartzeko prest. Orduan lasai deitu, gustatuko diala. Eta beste gabe eskerrak eman, Mutio Zabalei aukera izateatik hemen parte hartzeko, eta zoragarria izan dela esperientzia. Eskerrik asko. Oso, Orioko adintarteotako guztiak handia ikusiko duen ontzi hortan lanean, eta aginako herri eskolako ikasleak baita. Orduan, behaia egindako lan horren eta guztion hortan egindako lan horren emaitza da gaurko ontzi hau, gaur gureta botako duen lehenengo ontzi hau, eta espero dugu proiektu honek etorkizunean arrasta handi utziko digula, ubera handi utziko digula, eta aldizan goitugula ontzi gehiago bota eta holako festa gehiago ospatu. Beste gabe, gonbidatzen zaituet nirekin gerturatu eta ontzian bota dure ikustea. Hala, venga, bitu nola idia. Venga. Es que voy a tirar la fe, Bitu, sarka idia. Buelta la tengo yo, Bueno. Serio, cuenta. Bai, joazti, venga. Aizian. Aizia. Gaita, gorretia. Kampaiak ere.
Bai.